elkarrekin burutu dugun lankidetza hitzarmen hoietatik ondorio bat garbia atera dugu. UPN eta bere egoera politika egiteko azken hamarkadetako eredua agortuta daude. Badakizue aldaketa euria prozesua hasi genuela udazken aldera eta horrek bere lehenbiziko bidea egin du. Egin genuen diagnosi bat ja ari da isten eta orain proposamen zehatzen garaian gaude. Horretarako egin dugu sektoreka eragile sindikal eta sozialekin lantaldeetan txostena zirriborratu eta horrekin batera ari gara orain egiten eskualdekako lan bat eta eskualde bakoitzak bere errealitatea islatuko du arlo guztietan. Horregatik orain harremanen sarea zabalduko dugu eta izanen duzue aukera, nahi baldin baduzue edozein lekutan, edozein arlotan ari zaretela ere, badela hezkuntza dela gizartea dela politika dela ekonomia dela edozein arlo, eskualden bidez harremana egitekoa. Osatzen ari gara zirriborro handi bat arloka eta eragile guztien artean egiten ari garen lan hori eta oraindik irekita dago. Ekarpenak ekarriko ditugu taldeetatik eta eskualdeetatik eta prozesu hau bukatutzat eman nahi dugu ekainaren 15ean planetarioan egingo dugun jardunaldi batean. Jardunaldi horretara gonbidatuta eta ateak irekita izango ditu bai pertsonak banaka etorri nahi duenak eta baita gizarte eragile bezala prozesu honetan parte hartu duen elkarte, talde, sindikatu eta gainerakoak.